baserritarrak, baserritako jabiek, ba, bihertu edo behartu itabi zen, ba, errenta negozenak eurek nahi abienari botu emoteko, ez da? Horako gauzarik gogoendeko zu? Bai, ontsa ba, hamar metro hona, barru hona, marrako nagoa, hartako randatzen dut egin lehen nire laik eta bizok. Da bat nik azte txua zaparrua, da, bai eurrat dira pastore biliko zen da, basuen, basuen ibiltik usten jako nuz da bai, den torri zagoen basotik goitu bera eta, entzun dut, da, boto egizu zule boto, da, ez, da, zegeitik bat, da, ba, bizeka usten jatzen zen da, da, eina bat, da, ez bat gaitiz beste botatak ditu, da. Zure mundu, bak egera honeka, etxati ez bat zetan, da. Nire gaitik ez ala nezio berbaik egin. Ez zan gapaz berbaik eta gateko. Natxo bat, handik egun bidero, torritia, hartzera, hartzera, da, zero, ja, kompulzen. Nah. Ez bilurtzen dut, ez tala ezer pasako. Amenazatu iaban argi eta garbi, ez da. Eta bera zein, zuen, etxeko jabi ezein, zeinen aldeko esan edo? Ba, bizkaite arrasteko, bero. Ziren juzak, juzaguna, da beste juzua barrizea. Da zan juz, abene, aldeko goi etxuria, barrizoi. Da gure aiteka zarrabe, gizontzat erot, ontzat erot zein ekuen, da ba, bati gotak dakitu, bere zer atzartu da. Da besti jakit. Eta horako gauza zu baite, eta ingurukoi baite, ez da? Da, ingurukoi baite. Ba, amenazia, amenazia, dakitu. Eugu nahi behar. Ontsu pastan da moruan.